Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola sortu eduki digital pertsonalizatu bat adimen artifizial sortzaile duten aplikazioen bitartez. Sortuko dugun eduki digitala infografia bat izango da. Eta hemen ikusten dugu nola hasieran geneukan infografia bat orokorra zena. Infografia honetan ikusten dira clustering proiektu baten urratsak agertzen dira. 8 urrats dira eta hasierako infografia horretan dena oso orokorra da. Ez da infografia ez dago oinarrituta testu inguru batetan edo clustering proiektu zehatz batetan, baizik eta orokorra da. Baina guk kasu honetan gure ikasleen interesa pizteko nahi ditugu halako edukiak pertsonalizatu ikasleen gustokoak dituzten gaiak lantzeko. Orduan, kasu honetan infografia orokorra hau bilakatu da bi infografia ezberdinetan, bata Spotify entzuleen segmentazioan egiten dena, eta bestea arropa denda baten bezeroen segmentazioa lantzen duena. Orduan, gai orokor batetik abiatuta, baliagatu gara bi infografia digital pertsonalizatu batzuetara, gure ikasleen interesak kontutan edukita. Orduan, pertsonalizazio hau aurrera eramateko zer egin dugu? Hasteko Moodle edo halako plataforma digital batetan sortu dugu inkesta bat. Eta inkesta horietan galdetu diogu gure ikasleei ea zeintzuk diren beraien interesak. Kasu honetan, gu bideratu dugu pizka bat gaia, clustering proiektu batekin lotzeko. Eta proposatu diegu 4 gai. Spotify datuak, Iris dataset, hauek dira loreak klasifikatzeko proiektu bat, online dendako bezeroak, eta azkenik mugikorreko sensore datuak. Gai horiekin guztiekin alda clustering proiektu bat aurrera eraman. Baina egingo dugu segun eta gure ikasleen interesak. Orduan, inkesta horiek aztertu eta ondoren ikusi dugu Spotify eta dendako bezeroak direla gehien gustatzen zaiena. Eta horiekin aurrera jarraitu dugu gure eduki digitalaren pertsonalizazioarekin. Eduki hau sortzeko zer erabiliko dugu? Eduki honetan daukagu hasteko infografiaren txantilloia eta infografiaren barruan dauzkagu testuak, irudiak. Orduan, testu horiek sortzeko erabili ditugu ChatGPT, Gemini edo Perplexity. Infografia sortzeko Canva erabili dugu. Eta azkenik, irudiak sortzeko DALL-E eta Crayon aplikazioak. Denak dira, aplikazio horiek guztiak, adimen artifiziala sortzailea erabiltzen dituzten aplikazioak dira. Kasu batzuetan, erabiltzaile bat sortu behar duzu. Beste batzuetan, erabili ditzakezu erabiltzailerik gabe. Orain ikusiko dugu nola egin dugun. Hasteko, zer jakin behar dugun? Testuak sortzeko erabiliko ditugun aplikazioetan, Gemini, Perplexity, ChatGPT barruan, guk bidali behar diogula prompt bat. Prompt honen bitartez, galdera bat egiten diogu aplikazioari. Eta berak erantzun bat ematen digu galdera honi. Orduan, galdera hori testu inguru bat eman behar diogu galderari, eta ahalik eta zehatzen egin
behar dugu galdera eta horrela erantzuna hobeagoa izango da. Kasu honetan, nik esaten diot, adimen artifizial eta big data espezializazio ikastorako lanbide heziketako irakasle bat naizela. Eta gainbegiratu gabeko ikaskuntza edo klasterina lantzen ari naizela March Learning testuingururaren barruan. Orduan, hor eman diot ja testu ingurua. Bera jakiteko ze estilo eman behar dion testuari, ze ezaugarriak, ea teknikoa izan behar den, ala ez, eman ezaugarri horiek dituen proiektu baten barruan egin beharreko urratzen zerrenda bat. Eta hemen ematen diot ere formatua, erantzunaren formatua, behar dut zerrenda bat. Orduan, prompt hau bidaltzen diogu, adibidez, ChatGPT-era. Eta berdin, Gemini edo hirurak funtzionatzen dute antzeko, Gemini barruan erabiltzailea erabili behar dugu. Ikusten hemen adibidez eman digu oso testu luzea. Eta batzutan ere ikus ditzakegu erroreak ematen dituela ere, Orduan, gu irakasle bezala zer egin behar dugu, behin prompt bidalita bere erantzunarekin. Irakurri behar dugu, patxadaz, eta ikusi behar dugu dena ondo dagoela. Ez dagoela errorerik, ez duela ezer utzi, zegu irakasle bezala, menperatu behar dugu gai hau, bakarrik hau izango da herramienta bat, guri laguntzeko eduki digital hori egiten. Baina hemen agertzen diren testuak guk balidatu behar ditugu. Eta egokiak, gure ikasleentzako egokiak diren ere balidatu behar dugu. Behin hau eginda, kasu honetan ikusten dugu ez duela, erantzuna ez dela oso luzea. Orduan, balio digula infografia batean sartzeko. Oso luzea bada, esango genioke, urrats zuzenak dira, laburbildu informazioa, esango diogu, esaten diogu, laburbildu, informazioa galdu gabe, infografia formatu batean ikuste ahal izateko. Eta laburbildu egiten du informazioa. Eta orain joango gara personalizazio hori egitera. Orduan, esaten diot, hemen aldatu behar dugu, Spotify entzuleekin relazionatuta dagoena. Interesen arabera bi talde identifikatu dira eta horri lotutako bi eduki digital ezberdin sortuko dira. Bata marketing segmentazioarekin erlazionatuta eta bestea Spotify entzuleekin erlazionatuta. Moldatu bi infografiak sortzeko testuak. Eta bidaliko diot. Eta sortuko dizkit, lehenengo infografia. Bere pauso guztiekin. Hemen izenburua, eta gero bigarren infografia. Behin testuak landuta, zer egin behar dugu. Joango naiz, ChatGPT barruan aldugu ere Canva erabili. Eta Canvari, nik eskatzen badiot, sortzi pausuko infografia bat txandilloi bat sortzeko, sortuko dit. Proposatuko dizkit hainbat infografia txandilloiak. Kasu honetan, ailegatu gara limitera. Orduan, infografiak hemen sortzen dira, eta esteka bitartez alditugu estekatu eta Canva barruan ireki. Orduan, guk ireki dugu txandilloa eta egin ditugu bi eduki ezberdin.
eduki honetan txertaten ditugu tekstuak, vale? Hemen Canva barruan ere adimen artifizialarekin erlazionatutako funtzioak dauzkagu. Adibidez, hemen eskritura magika. Izarrak agertzen diren lekuetan, vale? Adimen artifizialea funtzioak dira. Orduan, hemen eskritura magika aldugu hemen sartu testuren bat eta automatikoki sartzen digu gure infografian. Vale? Adimen artifizialea bitartez. Hori bai jakin behar dugu, hemen ere kredito batzuk dauzkagula eta bukatzen dira edo bestela premium erabiltzailea sortu behar dugu. Vale. Behin testuak txertatuta, sortuko ditugu irudiak. Irudiak ere alditugu sortu adimen artifizial sortzailea erabiltzen duen aplikazio batekin. Kasu honetan, zein erabili dezakegu? Bai DALL-E, vale? Hemen daukagun DALL-E, irudiak sortzeko, bai Crayon, vale? Hemen DALL-E ikusiko dugu ere egunean bakarrik 3 edo 4 prompt bidali aldiogula, vale? Baina ikusiko dugu adibidez nola sortzen dituen irudi ezberdinak, a ber. Vale. Hemen bidali diogu create an icon style image to represent the objects of clustering project, eta gero esan diogu eman kolore gehiago irudiari eta kolore duna eman diogu. Vale. Eta erabiliko dugu Crayon. Vale, Crayon bidaliko diogu alako prompt bat, vale? A watercolor style visualization of silhouette score, vale? Hau da, clustering proiektu baten emaitzak ikusteko neurketa metrika bat, vale? Eta esango diogu hori, erabili behar duela forma simpleak, triangeluak, lauki zuzenak eta alakoak, eta talde bakoitzari kolore bat emango diogu, vale? Eta hori dena zehaztuta Crayon barruan sartzen dugu, ematen diogu draw now, eta hemen agertuko dira irudi ezberdinak. Vale. Eta behin irudiak, orain ikusiko dugu irudiak nola deskargatzen diren. Vale. Eta txertatuko ditugu gure infografia. Vale, a ver. Vale, adibidez, joango gara irudiak ikustera. Vale, kasu honetan, igual landuk behar ditugu gehiago eta oso simpleak dira, vale? Baina alditugu deskargatu, vale? Eta behin irudiren bat deskargatuta, egingo dugu, hemen igoko ditugu, adibidez, kasu honetan hau, vale? Eta sartuko dugu gure infografia. Horrela, lortu dugu bi infografia ezberdin pertsonalizatzea gure ikasleen gustoekin. Espero dut bideoa zuren gustokoa izatea, eskerrik asko eta hurrengora arte.